Euskal Herriko gozogile eta gozotegirik onenen bila dabil Armintz Gorrotxategi. Bilaketa horretan Urdaibaira iritsi gara. Gernika, Arratzu, Gautegi Zarteaga eta Ibarrangelu bisitatuko ditugu postrerik kutxunenak bilatzeko. Etxean oharrak hartzeko moduko errezetak aurkeztuko dizkizuegu gaur. Tartean, Gernikan hain ezagunak diren hori baltzak. Errezetak egiten ikasiko dugu, baina baita herriari buruzko kontu gehiago ere. Esaterako Gernikako arbolari bisita egingo diogu. Baina dena ez da lana izango. Aisialdirako tartea ere egingo dugu. Mendian, zaldi gainean ibiltzen saiatuko da Armintz eta itsasoan stand-up padela egiten ausartuko da. Zer moduz moldatukote den? Horretarako programa ikusi beharko duzue. Nahi duzunean, ekin Armintz. Armintz Gorrotxategi naiz. Gorrotxategi gozogileen sendiko laugarren belaunaldia. Euskal Herrian, gure familia bezalaxe gozoek garrantzi handia dute. Guk pasioa ogibide bihurtu dugu, eta baita bizimodu ere. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Hau da, dagoenean bonbon. Gure bidaia Gernikan hasiko dugu. Hitzik gabe geratuko zarete Armintzek aurkeztuko digun tokiarekin. Negu etxea hotelera joango gara. Zergatik? Hotel guztietan bezala, honek ere bere jatetxea eta bere gozoak dituelako. Armintzek dena ondo pentsatuta dauka, ze uste zenuten ba? Bertan dauka zain Arkaiz, sukalde burua. Arkaiz, hauxe da beraz, Gernikako negu etxe famatua, ezta? Bai, hementxe dugu, etxe politau. Ederra benetan, zenbat urte dara matzazu Bi urte bakarri daukagu hemen. Zure aurra txikia bezala xera, ezta? Bai, hau da, bigarren umetxoa batetzean, da bestea. Bestea hemen. Bueno, ni ona gozobia etorri naiz, eta lan egiteko ja pres nago. Joango gara kozinatzera? Venga, guazen kozinatzera. Zer kozinatuko dugu gaur? Bueno, gaur kozinatuko dugu tiramisua. Tiramisu nere postrek gogoretariko bada. Bai, bakizu tiramisuaren munduan osaz eta pilo bat dagoela, baina guk aukeratu dugun hau, etxean egiteko, erraz egiteko, eta ingrediente gitxekin egiteko tiramisua da. Eta goxua. Oso goxua. Horretarako zer behar dugu? Baitu. Lehenek eta behin behar ditugu bizkotxoak. Guztiko ditugu kafearekin eta likor pixka batekin. Vale, igual umentzako nahi balma dute egin. Hori kendu dezakegu. Hori gure aukera da, baina hori ez dago rezetu barra. Bere puntxua ematen dio. Ados. Gero, behar ditugu arrautzak, azukrea. Hautxean, ez da? Hautzean, bai. Vale. Mascarpone gazta. Berezia, ez da? Bai, mascarpone da gazta kremoso bat, ez da? Eta bere ezaugarrerik garrantzitsuena da, materia grasa asko daukala, eta orduan gero krema eta egiteko asko zerrazago montatzen dela. Eta azkenik eta behin behar duguna da kakao hautsa. Lehenik eta behin egingo duguna da arrautzak gorringoa eta klara banandu egingo ditugu bi bol hauetan. Ados, gorringoa alde batetik eta zuringoa bestetik. Horrela. Ados, balagunduko dizut. Zemuzko harrera dauke tiramisuak. Hemengoan oso harrera ona duz, gero ezagutuko duzu jaiza. Jaizaren gizona italianoa da. Orduan ginotxu bat egiteko ere egin genuen. Italiakoak dira? Bai. Bere semearen izena ere italianoa da. Eta ginotxu hori nahi genuen egin. Eta harrera ona dauka. Ona. Izo, zun noiz hasi zina sukaldatzen eta zergatik? Bueno, aukeratu nuen, nik ezean nire aitarekin asko sukaldatzen nuen. Eta sukaldatzea asko gustatzen zitzaidan. Orduan nik Galdakauko ostalaritza eskolan hasi nintzen. Eta bertatik urten da sorte asko izan laben. Ze jatetxe oso honetan ona islanean. Batez ere Galdakauko Andramariko jatetxean. Eta gero Bilbora pasatu nintzen. Eta izian jatetxean egon nahi 19 urtetan zehar. Esperientzia asko, ez da alde batetik eta bestera. Arkaitz, egin duguna azukrea hautsa, erdia zuringoarekin nahastu, eta beste erdia gorringoarekin, ez da? Bai. Zein da hurrengo pausua? Hurrengo pausua da, klarak montauko ditugu, merengue baten gogo.
Oso ondo arbitz, lan Listo. duzu, Eskua aian egauta. Bueno, listo, ya, gertuko gara, bai. Merengea inda. Da, oin da, nastaketa oin gogu, bale? Hau, maskarponea botako dut bertara, Ados? bale? Eta, gero dana batera danaztuko dugu, bale? Oso ondo. Zuri gustatzen zaizu maskarponea? Bai, ni ez Eta naz... tiramisua? Bai, asko gustatzen zait, baina ni gehiago gustatzen zait gatza duela, ni ez naiz oso gozozalea. Ni nahiago dut txuleta hon bat. Txuleta bat. Bai. Tiramisu hon bat. Txuleta horren ondoren, kolmoa jartzeko, Hombre. baskari hon bateri, bai. Ja, bariarekin ezin dira jarraitu montatzen, ze aire gehiago sartzen diogu masari orduan. Oraingoan egingo dugu migiarekin. Ados. Hemen, ze motatako bezero dituzue? Bakarrik hotelekoak, ala kanputikan etorri daitezke? Ez, hemen hotel barruan egon arren, Bai? kanpotik etor zaitezke, erreserba egin, eta guk karta txikitxo bat daukagu, bertoko produktuekin, kilometro zeroko produktuekin batez ere egiten dugu guran, hau badakizu Camino Santiago pasatzen dela hemetik. Mendika pasatzen da. Bai, orduan batez ere peregrinoak ditugu, eta horrek afaltzen etortzen dira, eta gero asteburuetan, daukagu Gernikako jentea, terraza ikaragarria dugu, eta kafe bat hartzen, edo gin tonic bat hartzeko ere, eguraldi honekin. Hemen gainera disfrutatzen ari era, Orduan platera hartuko dugu. Ados. Lehenengo eta behin, hau sekretutxua, hau onda botako dugu. Sekretutxua. Bai, Patxarra Pizkatxo pixka bat. bat esan dugu, ezta? bai, Hortxe, kafia, Bai. patxarrarekin. bai, horixe. Eta orain, pintza batzuekin, tungo dugu bizkotxoa, Hortxe, Pizka bat ondo ustiko guzti, dugu. ezta? bai, orduan honen jarriko dugu Ekin nahikoa. bizkotxoa batxoa. 3 kapa bakotxean eta 2 kapa egingo ditugu, bale? Vale. Nik lagunduko dizut gainetikan kapa jartzen. Ederto. Wow. Gainetik botako dugu, maskarponea. Esku oso ona duzu, Hori familia tiratori, ez dakit nik askorik, Zuen baina errezeta hona. kapata artean lantxo bat daukazu. Bai? Hemen kakaoa daukagu, Bai. botako duguna eta pizkatxo bat ganetik botako dugu, bale? Kakaoa azukre gabea izan behar da, Bai, bai. Purua izan behar da. Kakao, eguneko Eguneko egun. eguna. Venga. Listo, portxuz bat, Bigarren kapa. Ja, amaitzen ari gara. oso txukun gelditzen ari da, Hombre. Hortxe. Listo. Listo, nitxura da. Bai. Venga. Oso ondo? Maitzeko, kakao pixka bat, ezta? Bai, hori da. Eta listo. Bueno, Arbitz, etu da garaia? Martxa. Prest daude? Ni prest, ja Venga, gogokin. Goazen goia azaltzera, venga. Tekstura eharra dauke. Eta bakizu zesan behar dugu? Nik bai, zuk? Bai, Nola da? dagoenean, Bonbon! Venga. Ei, baina zein da aurkezlea hemen? Armintz edo Arkaitz? Hori da segurtasuna Arkaitzek hartu duena. Gure programaren leloa ere, berak hasi du eta. Dagoenean, bonbon. Lanpostua galdu aurretik, Armintz Gernikako Foruren plazara gerturatu da, bertan itzordua egin duelako Inigorekin. Bera, Urdaibai Experienceko burua da, eta gidari lanak egingo dizkigu inguruko txokoak ezagutzeko. Gernika ezagutzeko, uste dut pertsona aproposena zarela. Bueno, hemengo gida ganaz, así que hemengo eta Euskadi osoko, así que bueno, saiatzen gara Gernikako kultura eta historia, jendeari erakusten modu batera. UNESCOk bioesfera erreserba izendatu du, zer esan nahi du? 1984tik aurrera Urdaibai, UNESCOkon reserva biosfera naturala da, eta hori oso garrantzitsua goitzako, ze Urdaibai babestuta dago edifizio handizek egiteko, edo kaltea egiten duten, naturari kaltea egiten duten gauzak egiteko, eta horretik gu horrek zaindu behar dugu guk, eta etortzen diren pertsona guztiek. Hau leku oso garrantzitsua txorien pasu gaitik. Orduan, biosfera zaindu behar dugu. Horretaz gain, Gernikak ere gauza eta historia asko dauka, ezta? Orain, momentu honetan, Foruen plazan gaude, zergatik handa berezia. Gernikako erdi-erdian gaude. Foruek, Gernikari eman zioten, 15. mendetik aurrera, garrantzi oso handia. Hemen daukagu, Euskal Herriko simbolorik garrantzitsuenetako bat, Gernikako arbola, eta hortik aurrera, Gernika bihurtu zen Euskal Herrian zentroa izetez, ez? Horretzik, Gerra Zibilan, Gernika zoritxarrez bombardatuta izan zen. Eta hortik aurrera, Gernika suntxitu egin zuten, eta Gernika berriztu egin dugu, baina bere zentzia eta bere simbologia berreskuratu dugu, eta horregatik Gernika oso garrantzitsua jarraitzen izaten du da.
Aipatu duzu Gernikaren arbola, hemendik gertu dago. Oso hurbil, Gernika txikitsua da, así que nahi bazu gozen, Ja, oinez jungo gara? Venga. Bazen. Hala. Gernikako arbola ikusteragoaz. Euskal Herriko simbolorik garrantzitsuenetakoa da, garrantzitsuena ez bada. Askok, ez duzue jakingo, baina aritza hau mendeetan zehar berritzen joan gara. Denborarekin arbolak ere ihartu egiten direlako. Gaur egungo Gernikako arbola 2015koa da, 10 urte besterik ez ditu. Gernikako arbolaren aurrean gaude, izan daiteke lasai asko arbolik famatu edo. Hemen Euskal Herrian, ez da? Bai, noski bai, nik uste bai, 15. mendetik aurrera, Gernikako arbola, bizkaitarrentzako, eta apurke, Euskal Herri guztientzako, simbolorik handinetako bat bihurtu da. Eta gaur egun, gure lehendakaria, 4 urtetik 4 urtera, aukeratuta izaten denean, ona etorri behar da, arbolaren aurrean, bere kargoa ukitzeko, ez? Bueno, horretaz gainera, Gerra Zibilean, zutik mandetu zen, ez da? Zutik mandetu zen, tinko, gure arbola eta gure batxarretxea ere bai, Gerra Zibiletik aurrerako berdin dago. Arbola bat baino gehiago ikusten ditugu, hori zergatik da. Historian zehar, eukiduguz Gernikako 5 arbola. 5 arbola izan ziren. 15. mendetik eukidugu lehenengoa, ero, bigarren bat arbola berdinetik atara segun beste bat, bigarren eta hori da hemendeko guna, arbola zaharra. Hauxe bigarrena. Bai, fizikoki arbolari zaharrena hori da. Hortik aurrera ziren beste 3. Hirugarrena, Gerra Zibilean edo bombardaketan egon zen hemen, hortik irten zen beste 4. bat, 2015 arte iraundu zuen, eta hortik aurrera daukugu beste bat. Gure 5. eta gure gaztetsuena. Eta hori dago, 2015-tik, 10 urte dago arbola. Baina Gernikak gauza asko diozka, beraz jarraitu dezagun ezagutzen. Hori da, aurrera. Ikusten alduzue Armintz, Euskal Herriaren historia ikasten fin. Ikasle ona dirudi gainera, baina noski, ikasle guztiek bezala, jolas ordua nahi du, eta guk opari bat emango diogu. Arratzura, zaldien etxera joateko esan diogu. Ea gustatzen zaion, animaliekin prestatu diogun bizitatxoa. Kaixo, Irati. Kaixo. Inguru ederrak dituzu hemendik, Bai, oso politak, plazerroa da hemen egotea. Zaldiak zuenak aldira. Bai, nireak eta lagun batenak. Zenbat dituzu? Ba, dekoguz 5 zaldi, 8 potxoka, eta 2 astobe bai dekoguz. Bueno, ni Urdaibaira etorri naiz gozobila. Baina egia da pixka bat deskonektatzea ere askotan ondo etortzen dela. Horxegatik nago hemen. Zertan ari zara orain? Zaldiak zaintzen, lanean? Bai, oin zaldiak landan dauz, eta joan barna zaien bila apur bat orrasteko, eta gero jaten emoteko. Zaldiak orrastu egiten dira? Bai. Lagunduko ditut errazten. Baina, guazen. Ia bate txikik, zaldik. Ia noiz baiti indozu? Ez dut inoiz egin. Bueno, dekogu orden bat. Dekoguz 3 horrazi gorputzantzat, eta gero jau hilea horrazteko. Ados? Hau da, lehenengokoa, rasketa, orduen, gorputz osotik pasa behar da hilea doan moduen. Gero hemen dau bigarrena, ni joango naz horregaz. Noiztik dauzkezuzuk zaldik? Ba, ni txikitan hasi nintzen, 7 urtegaz joan nintzen Lemoizeko zalditoki batetara. Eta horra nintzen klasak emoten, eta bueno, ja nire hobia bihurtu zen. Eta gero ja egon nintzen denboraldi bat klasak emoten, zalditokian, umei eta hola nire irakasten. Eta aurrerago itzi nuen ja zalditokian lana moduen, eta irakaskuntzan sartu nintzen lanean, eta orduen zaldiak hobi moduan mantentzen ditut. Hori da. Bueno, hauek izena daukate? Bai, hau da fauna. Fauna? Bai. Nondik datorri zena? Nik aukeratu nuen. Fauna jaiozan sorpresaz, ni neukan bere ama, eta ez nekien aurdun zegoela, eta egun batetik bestera, atara zan. Hauxe, bia nola bihurtu da, Bai. Eta bestiak? Eta bestia da Luke. Luke. Eta, bueno, Luke daka historia oso polita, zeda hemen inguruen
gizon batek deko zaldiak haragi produkziorako, eta nire lagunaren alaba, egunero pasatzen zen bere ondotik, eta hurbiltzen zen, eta egun baten, ez zegoen zaldiaz, mataderorako bidea zegoen. Eta kontatu genien historia, eta, bera jarri zen, mesedes, erosi, joan bere bila, eta nire laguna joan zen hor Nafarrara arte, zaldian bila, zeia zegoen kamioian sartuta, eta erosi zuen, eta oin da, hemen baserriko zaldi bat. Ostra, horrekin pelikula bat behar dezu, Azken momentura arte ez da, eta bida ze kontentu da hon. Bai, hau dekogu, bai bustana eta bai hilea horrazteko. Hau hilea horrazteko. Bai, kaldera doa, baina, edo hemen flekilloa, bai. A ber, mendikan hasiko naiz. Ja, ante. Beldur barik, ez diozu minik egin. Ez diozu minik egin. Ikuste ja guapo daudela, zaldeuk. Oain, goza izango dute, ez da? Bai, jaten eman aldi egoen. Zer jaten dute? Jaten dute belarzekoa, eta gero sortea daukatenean landan bebai izten ditugu tartetxo bat, neguan zailagoa da, baina oin guraldi honegaz bai aprobetatzen dute, eta pentsua bebai. Gaur ekarri ditu eta eszenario batzuk, ze hori da gozoki bat moduen, gustatzen zaio pilo bat. Gaur oin dozainduko ito bora. Hori da. Hamedeko goz, behitu. Jarri eskua, hola, hasieran emon, eta gero ja azkenengo zatia, urbildu. Eldur bai. Eta hori ja, hori da. Azena hori da, bai, baina gozok jatea litxue. Gozoik ez da, hauxe da bere gozoa. Hori da, honek, zagarrak, ogia, gogor badau bebai, bizioa. Bizioa dauke honek. Ez dizu kozkain inoiz, Ez, bueno, a ber, igual nahi gabe, baina ez lehi esatearren, Nik uste dut ja gustora geratu dela. Bai. Azenari bajan eta gero, nik, ilusio bat dauket, eta da zaldi montatzia. Aukera hongo litzateke? Claro, behitu dut, koguzamen ondoan potxokak, Euskal Herriko poniak die, eta guk erabiltzen dugu zumeak igotzeko, die supera proposak. Hoi niretzako horren. Bai. Pudo da probatzia? Venga, agur! Armintzek dena nahi du. Lukeren historiarekin pelikula egin eta baita zaldi gainean ibiltzen ikasi ere. Berehala ikusiko dugu nola moldatzen den zaldi gainean, eta orduan erabakiko dugu zein izango den Armintzen papera filmean. Zalduna izango den, edo hilea paintzailea zaldiak orrazteko. Aurrena ordea, negu etxera itzuliko gara. Lehen, Arkaitzek tiramisua egiten irakatsi digu, baina ez dugu jaiza ezagutu. Bertan egiten dituzten ekitaldien arduraduna da bera. Apa, jaiza! Hombre! Bueno, ikusi dugu, neguetxeko sukaldea asalbo dagoela Arkaitzen eskuetan. Bai. Hemen hotela duzue eta ekitaldiak egiten dituzue, ezta? Bai, hemen ekitaldi pilo bat monteten dugu, eta ikusten duzu moduen bat montetan gabiz gaur. Laguntzi birdote. Nik lagunduko izut. Ja, ba. Elegi duteko amongo tutez. Landare asko dauzkezu bendikan, Bai, azure ze guztetatzu gizau. Margaritak edo flores comestibles ezeten dana. Flores comestibles, izu kontu dakizu. Zer daukagu hemen? Ia, zer da. Honek usain asko dauke. Ia, zer pentsatezu Albaka, ez da? Albaka, bai. Albaki ipintzeko, normalin hau egurtzu ipintzen gu behien. Hau egurtzu erabiltzen dugu askotan, ezkontzetarako eta horrela, barnizatu egiten dugu eta gure tarta gainen jartzen dugu. Bueno. Hau dekorazio modune bai, eharki. Noiz sortu zenuten hotela, edo noiztik antzabiltzazu hemen lanian? Bueno, hotela gure proiektu familiar bat da, eta ondela 2 urte sortu genuen nire iztietan igauz bartuen sartunde, baina, bueno, famili guztiek eitzen hemen bier, como tu bien sabes. Bai, familiarra ez da. Bai. Dano, kaita goten da, bedarra baitzen, ama da postriena, baina arkaitzeri sekretetzu txibetxot, eta danok itxengu batera lan hemen. Bueno, ze ekitaldi mota egiten dituzue? Danetarik. Enguz hemen itxenguz eskontzak, gure importantienak die, ekitaldi gastronomikoak, egin duguz ralize, egin duguz teknoan jaizek, dana, flamenkoa, tangoa, bai. Txoritxo batek esan dit, musikariak ere bazaretela, egia da hori? Bai, musikari zegara, nire amak beti izen da musikari ospetsu bat, ospetsu Gernike mailan. Ezaguna, hemen? Bai, ezaguna, kontservatorio bat eukide, eta komo no, en Casa de Herrero,
Takata. Cuchillo de palo, zuek, hortxe. Gu violentxeloa jogu, nire iztie da violinistie, eta nire nebie violistio. Ekitalitan tokatzen zaizue, Batzutan bai. musikarik izaten, ez da? Organizatzen, musikari lanetan, denetan. Eta gero amu bat eitzizio eukiguz Gernikeko hosteleruek, horre Beolinako eta Bernia zabali dau. Eta dana juntegu, eta junte eta dana, ekitalizek sortu genu zen. Negu etxe da hotela, baina zuen enpresak nola izena du? Noberekiteko izena. Noberek, hori ez da hitz euskalduna. Ez. Zer esan nahi du? Gure bezan, aiztak. Berlinen egon ginen, eta Google traduktorak egon ginen, da azkenen gizen guztiakuna aipin genuen. Aproposa eta politxa, Bai, azkenen jenti gogoratzen da izenagaz, izen politzi urten du. Nire gogatuko nahi. Aizu, ikusten dut hemen lan asko dagoela egiteko. Mai bakarra montatu dugu, jarraituko dugu lanean. Hombre, zara eskapeko, ze pentsatezu ba... Entzenoa beste bihurtzu baten bile zurentzako. Venga, hartun eskobi, Erratza. Eskobi hartun da, venga. Karpi garbitzen. Hau dana. Dana, nik beste mai bat Montebidoteta. Venga, gelditu gabe, Bai. Venga, que están llegando los clientes. Jendea etortzen hasiko data. Venga. Baina ez moztu orain. Armintz erratza pasatzen eta irudiak kendu diguzue. Ikusiko ez banu, ez nuke sinetxiko. Oso ondo, Armintz, erakutsi diguzu denean laguntzen duzula. Horrelako aurkezlea behar dugu. Orain, itzuli gaitezen Inigorengana Gernika ezagutzen segitzeko. Zein ote da hurrengo ikasgaia? Zer irudikatzen du? Bueno, Picasso, izan zen, Gernikako ikara eta beldurra irudi baten ikustea, ez? Danoke ikusteko zer gertatu zen Gerniken bere estilo propioan. Gure buruan imaginatzeko zer gertatu zen. Animalia gaude, pertsonak eta bakoitzak bere forman erakusten digu zerako ikara eta beldurra igaro zuten hemen Gernikako biztanleak, ez? Justo merkatu egunez, esan, Gaztelenero, merkatua ospatzen da Gerniken, oso famatu da, eta justo egun horretan 6.000, 6.000 pertsona inguru egon ziren, eta gutxi gora bera, 2.000, 2.000 eta piku pertsona hil ziren egun horretan, bombardaketari itxi. Inigo, benetazko irudia, Madriden aurkitzen da gaur egun. Zu uste duzu noizbait Gernikara etorriko dela? Eskatuta dago. Eskatu bai. Eskatu zuten oin dela piloa denpora, baina, bueno, esen zuten ekarri eta Gerniken erabaki genuen onelako muralantzeko bat egitea. Importantea da guretzako, baina, bueno, etorriko den ala ez, nor daki. Ezu, badakizu ni ona Gernikara gerturatu naizela gozoen bila. Zagutzen duzu hemendikan gertu? Gerniken gozo asko dago, baina gozotegi oso famatu eta oso herrikoia okagu, Bidaguren deitzen dana, eta eramango zaitut horra, gure gozoki behar badak, tipikoenetako bat. Berezi bat du? Merezi du, por supuesto, merezi du. Azkarra izan zara, Armintz. Gozotegirik onena bilatzeko bide zidorra aurkitu duzu. Herriko gidariari eskatu diozu gomendioa. Inigok ederkidaki gauza honak non dauden. Bidaguren gozotegian egingo dugu geldialdia. 80 urte baino gehiagoko historia duen gozotegian. Inigorekin dena bihurtzen dugu historia. Inigo, Gernikako turra amaitzeko, zein hobe, baino Bidaguren gozotegian amaitzeko. Gernikako leguri gozoan eta gori izan. Askotan etortzen zara ona? Txikitatik, txik, aita, ekarri gozoki zegurotez. Zer erosten zen? Batzutan erosten doztan palmeraren bat, arrozko pastelak, karolinak, hemen dana, Tanatatik ikusi dezakegu, bai. Gurinaren pileak, bomboiak... Boazanak, eta gaur egun ere kafeak ere jartzen dituzte. Kafetegi moduan ere. Kafetegi moduan lan egiten dute, así que denetegia kompleto dugu. Zein da hemen produkturik ezagunena, bereziena? Ezagunena, nik uste Gernikan mundu guztia ezagutzen eta Gernikatik kanpo mundu erdia ezagutzen du. Hemen hori baltzak dira estreiak, ez? Hori baltzak hemen dauzkagu. Eta direz, bi gozoki mota diferentie, bata hori jantzeko eta beste baltza, eta bizodiko ez zapore kristona. Honek kriston itxura dauke, ni hemendikan ezin ez joan, hauen ondo ezagutu gabe. Nire gustokoena beti zurtzi izan da, así que hau zuretzako eta hau niretzako. Nik ondo ezagutu behar dut. Obra berdea gerturatuko naiz, eta abererak uste didan nola egiten dut. Baina inork ez aldu ezer esango?
Inigo eta Armintz Bidaguren gozotegira sartu dira, eta beraien etxean baleude bezala gozoak hartu eta jaten hasi ez dira ba. Armintz, zoaz lantegira. Bertan dago Imanol, gozotegiko jabea, eta lagundu iezaiozu lanean. Bestela, ederra negozioa egin behar duena zurekin. Manol, Opa, lanean harrapatu zaitu. bai, opa, zedan? Oso ondo, zure dendatik nator, bertan ikusi Bai. ditut, Bazkezuen produktu guztiak kriston itxurarekin. Ba, Hemen postu, egiten bai. dituzue, obra Bai, berean. hemen egiten dugu da, bai. Zertan harrapatu dizut oraintxe Ba, bertan? bueno, ja, boitxu palmera batzuk, bermerarekin ipintxe, eta gero graseatu egiteko. Nik lagunduko dizut, esku bat Bai, botatzea behar bai, bali baduzu. madezu, behintzat ni hemen laguntzeko prest. Ba, billo, errezarreko zu billo, horreko zu. Manuel, zuzen magarren belaunaldia zara? Neu, hirugarrena. Hirugarren belaunaldia, ja. Ba. Noiz Bai. hasi zinen lanian? Nik hasi zinen, aniritzen, ba, esango zu, goiak gogoratu, bez, 1900 da, 89an. Zu, etxea iristera zarenean, gozoa jaten jarraitzen duzu, ala ez? Bai, onino, bai. Bai. Beti zen oso gozozalea, oin jago gitxiago, ze urtirekin, ba, normalean. Gesten dijoa. Bai. Tanatatik zein da zuretzako gehien gustatzen Niretzako, postea? pues, billo, lehen gehien bat, kermadunak, milojak eta olako gezen. Oina, billoen, gura gehiago, ba, igual, ojaldredunak, pera, kapurubet, guztuak aldatu egiten dira. Eta gero, beroa egiten dunen edo hotza egiten dunen, berdina Ba, ez da jaten duzu, berdina, ez da berdina, ze normalean, a ber, guk egiten dugun pasteli tradizionala, askoz begizio saltzen da, hotzarekin. Hori beti, bueno, beroarekin bai aldajan. Bueno, ikusten dute mendikan dena daukezuela, baina esan didate, edo dendan ere ikusi ditut, Bai. hori beltzak egiten dituzu. Bueno, hori da, esateko gure produkto estrella edo... Zuen izarra, Bai, ezta? alako guzen bat, gehien ezagutzen dana. Guazen ikustea nola egiten diren, Vale, bai, ederto. maila preparatuta dauket, beraz, hau Ederto. amaitu eta guazen area. Perfecto. Venga. Hori baltzak omen dira Bideguren gozotegiko produktu izarra. Ba hori esek egiten ikasi nahi dugu. Gure programan onena eskaini nahi dizuegu beti. Hori ordea geroxeago izango da. Orain, zaldien gana itzuli behar dugu, Armintzek zaldi gainean ibiltzen ikasi nahi du eta. Baina gauza bat da nahi izatea eta bestea lortzea. Ikus dezagun gorrotxategitarra zalduna bila den ala ez. Bueno, ba, mendauz. Hartuko dugu fusi, dela taldearen nagusia bezala. Zaldiak manadan egoten dira. Vale. Eta beti dau nagusi bat, edo jefe bat, apur bat danak idatzen dituenak. Eta kasu honetan fusi da. Fusi, hau. Nola dakizu, bakoitza zein dan, denak berdin-berdinak dira eta. Bueno, badituzte haien desberdintasunak. Bai, urte asko direia batera, eta altuera, tamaina eta holan, eta gero be bai, karakterea, edo. Bakoitza nola izaera nolakoa dan. Gero ikusten dut, bakoitza ere bai daukela bihotz bat. Bai, hori da jaiosien lekuan, ganaderian edo, bakoitzadeko bere marka, eta kasu honetan bihotz bat da. Zenbat urte ditu, Eukiko da, 12 hortartean. Beitu, egingo dugu, bueno, prinsipioz, aulkia eta danak aurre itzioguan, orduen, egingo dugu apurra eta lo salvaje, bale? Nik hartuko dut. Lo salvaje, gaina zaldi salvajena esan diazu, hau seguro ez da la lasaiena. Bai, da, super lasaia. Orduen, ametik heldu, tolestu banka, nik lagunduko dut. Bat, bi, eta hiru. Oba. Hora. Eta bueltatxo bat emongo dugu, bale? bueltatxo bat. Gorputza atzera, aguaz. Bena, lo salvaje, Tutu hor belaunak apur bat. Hau ponia da esan diazu? Bai, hone poniak Zein da dira. diferentzia ponia edo zaldiak? Altuera. Bai, bat 59 arte poniak dira. Hau bat 59 ingurun ibiliko da orduan, Hortik ibiliko. Nahiko handia, hau. Venga, furi! Bueno, ondo. Ondo furi. Gaina ondo eta txintxai da, postatzen. Furi? Zer esan dezakegu gure zaldunari buruz? Hankaz gora ez da erori, baina ipika bere indargunerik handiena ere ez dela ikusi dugu. Nik uste honenak gozogintzan segitzea izango duela. Horretarako kostaldera egingo dugu jauzi, gautegi zarteagan dagoen Kanala Beach jatetxera. Han, seguru, hobeto moldatuko dela gure Armintz. Jon, zuzara Kanala Beacheko sukaldari burua,
Hauxe beraz zure tenplua, ez da hementxe pasatzen dituzu orduak? Hola zera, bai. Nondik dator Kanala Beach izena, ze nahiko erakargarria da, ez esan nahi du. Bera, hau kanala auzoa da, eta hemen bertan, hor behian, kanala dau, kanal bat. Itxasoa sartzen da, eta erreka egiten da. Kanala Beach, Kanadako ondartxa, eta hortik artea idaia. Tokia benetan ederra da, Oso berria ematen du, noiz sortu zen dutena. Orain dela urte bete, bai? Eta ikusten duzu hau da gure terraza, eguzkia sartu leke, eta primeran egoteko modukoa. Tokia ederra. Hemen ze zerbitzu ematen duzu, Begira, hemen ematen dugu arrozak batez ere, bai? Eta sarrera, karrainak eta denik, bai, arroza da gure plater fuerten esaten da modu. Zenbat espazio ezberdin dituzu hemen? Ba, 3 daukaguz, bai? Txilauta, komedor gastronomikoa eta gero terraza. Espazio bakoitzarentzat menu ezberdin bat egiten duzu? Bai. Neuk diseinatu neban dana, eta barrun gastronomikoa edo estilo apurtxo bat horretara doia, eta kanpoan ezain formala. Kanpoan arrozak, arrainak, danerik dau, baina batez ere arroza da puntu garrantzitsuena. Sartzen zarenean kanalan, deko zuzen esperientziaka, sartzen zara tabernan, poteotxo du bat hartu, bazkaldu hemen, da gero txilautean, erlasatu eta traotxo bat edo lasai-lasaian geratu. Plana bintzat parekabea. Aizu, arrozataz itzen diazu, hori zuen espezialitatea, ikusiko dugu nola egiten dituzuen? Noski? Kozina benetan jatorra daukezu. Ni nago gehiago ohituta gozotegietako obradetara, baina benetan berezia. Nondik dator su hauek? Su hauek datoz Balintxatik, bai? Arroz estilo alikantino egiten dugu, da honek dekoz 2 aro eta atxekoak baldekie. Honek kristolango potentzia, arrozetarako. 2, 4, 6, 7, ez dakitzen baso dituzen bakarrik arrozentzako, zenbat arroz egin zazkezue aste batean? Piloa. Ilean 250 kilo arroz. 250? Zuri nondik datorkizu kozinatzeko grein hori? Bueno, txikitatik hasi nintzen, amamarekin eta itatuekin, bai? Sukalde gozoa eta janari gozoa. Nahi ezagutzen didazu eta badakizu ni ona gozo bila etorri naizela. Gozoari ere garrantzia ematen diozu kartan? Noski. Hemen dezkoguzen postreak simplea dira, bai? Torrijat, gaztatarta, gaztaiak eta azkenengoa sorpresa. Orain prestatuko duguna. Ba, jantzi delantalak eta guazen prestatzera. Erto, guazen ba. Horrela gustatzen zait, Jon, telebistako hizkera ulertzea. Zein errezeta egingo dugu? Sorpresa! Bitartean, Gernikara itzuliko gara, bertan Imanol zain daukagu eta hori baltzak egiteko. Gogoratu esan digutena, Bidaguren gozotegiko gozo izarra dela. Apunteak hartu beharko ditugu, Armintz. Hori beltzak zergatik handeitzen da hori beltza? Bueno, deitzen da hori baltzak, lehenengo eta behin iraita sortu zutenean hau, berak, beren asmoa izen zen, zuri beltzak jartzea. Baina, erregistratu dugu zen. Hartuta ja. Izena jak enduta zuen. Bai, eta bueno, holakoan txokolata ez dela hain zuri apurbeto horia delakoan, eta geratu zen hori baltzak jarriko dela. Zer osagai ditugu eta zer behar dugu? Bueno, guzti gara bena oso, nahiko simplea da, Behitu, hau dira bizkotxoa, bakarri dekoz arrautzak, azukrea eta iguruna. Hau da barrukoa hor. Barrukoa, bai, hori barruan, bai. Ero, izango zan, honen barruan jarrita gurine krema. Hau, baltzanaka. Beltza. Bai, beltza. Osa, beltzak dauka txuria eta txuria deko baltza. Beltza, ados. Eta beltzak adibidez? Bardina, baina txokolatean pizka beti ipini dugu, kolorea eta apurtxu guztu emoteko. Zaporea emateko. Eta gero ja, txokolateak. Baltza eta zuria. Hemen daukagu, apurbet, kakaoaren olioa. Koipea, ados. Koipea, ezta? Honek ematen dio txokolatiari brillo, bai, brilloa eta tekstura, eta otzituten denean, beren gogortasuna, hori da kakaoaren alde importantea. Ados. Ba, bueno, bazen ja laren astea, ja bizkotxoak hemen ditugu, eta orain egin behar duguna da, bizkotxoak bete? Bai, bete, behitu, solta egingo ditugu. Venga. Erdiak, jarri dugu, gorantza. Batzuk beko aldea eta bestea tapak izango dira. Tapak izango ditak, bai? Hoi, hartungo dugu. Manga bat, sartun, pizka bat. Mantekila krema. Hoi, ja izango ditzatik bakarrik, bete. Hau izango ditzatik bat, hoi, beste hartungo ditugu. Horain beltza egingo dugu. Beltza dugu, bai. Sartun. Ega, batetik. Bueno, hemen daukagu bestea, txokolate dena, eginda.
Oain tapa jarri behar dizkiogu. Hoi, tapa, jarri, hartu. Hamburguesa bezala ematen. Bai, bardin-bardina, okela eran beharrean. Bea, guk egiten ditugun gorrotxa batzuk, diala almendra zindako bizkotxito batzuk, eta barrun arrautzako fritatua daukana. Bai, abillo, bai jantzerakoa. Baiko intxurakoa. Bai, hoi lehesto. Hau, aldatu egingo dugu, ipiniko dugu marmola. Ados? Eta marmolarekin egingo dugu a temperatura. Txokolatea temperatura. Bai. Marmula erabiltzen dugu, azken finean marmolak iten duna da temperatura ondo eutxi. Bai. Orduan lortuko duguna da txokolatearen temperatura gestea. Beraz, hemen txokolatea 45, 50 egongo da. Bai. Eta nahi duguna da txokolatean temperatura baixatu. Baixatu. Esan behar dugu garrantzitsua dela temperatzeko, ze gero brilloa honekin lortzen dugu. Ez bali badugu temperatura honetan lantzen txokolatea, ez da geritzen brillo horrekin. Eta además, beste gauza bateko beste karakteristika nahiko garrantzitsua da, gogortasuna. Ze normalian zuek jaten duzunean txokolatea, hori hainkada egiten duena, klak, hori lortzen da, ondo da temperatura. Horregaz. Eta hori izango zlatiteke, apurbet holan, hemen marmolan ganean, mobidu, eta hon ja, gutxi gora bera prest dekogunean, egiten dituguna da, berriz barrura bota. Hau, batzen ditugu, eta hemen daukagu, ja, txokolatea, atemperatuta. Hoipe apurtzuet botak ditugu argalduteko. Hau, mezkla egingo dugu, ondo mezkleta. Imanol, zuek gozutegia ze urtetan irik ezen duten? Hau, zabalduan nira ikite, 1952 nira monarekin, batera. Nola okurritu zitzaien gozutegia? Gauza apurbe kuriosoa izen zen, nira itona zen merkanteko kapitaina. Eta gerra hasi zenean, berak refusiatuak eroan Inglaterra. Eta halako bidai baten, Frantziako marina, geldituen bien. Bialduen Espainiara, eta hemen uste dut Donostin, egon zala, urte bat kartzelan. Urtekeran, regimenak ez dut honemone kapitanen lizentziarik SSB, eta zeo zer egin behar, eta pasteluen moduen hasiaren. Kristo historia da, eta 1900 eta 1952 zabaldu. Abira, etxona hasi zan pasteliri hura, edo zure aiteak asmatu zituen hori galtza, asmatu zuen, eta guk amaitzen, ez da? Noamen jarraipena ematen, oso ondo. Segi ezagun. Hau ikusiko duzu zelan egiten ditugun, horren bainoa. Ez dago misterio handirik, A ber, apurrez sartu. Txokolate barroan sartu ondo, hiri da. Kendu txokolatea, aldan guztia, eta hemen izten dugu. Ziketzeko. Eta hau izango ditzateke. Azkeneko pausa. Azkeneko. Hortan, normalean sartzen ditu kamaran, osteko. Ikusi dugu kriston eskulana daukela. Aste batean, zenbat egitzazkezte? Gutxi gora bera, egingo dugu, sonolakoak, izango 1.500 baltzak eta 1.500 zuriak. Gutxi gora bera, Existitzen dira, xardeska batzuk dirala bakarrik bonboientzako. Ez hau zen, bi hortzen ekan izkuta duta. Azke, izuz gehiartzen dudan, hau ez da bonboiaren moduak, hau apurtxuetan handiagoa dela, eta izu gitxiagoa doika. Eta hau erabiltzeko ez da hain komodoa. Guk erabiltzen dugu, betiko xardeska. Nahi baduzu proba egin. Guazen proba egitea honekin, a ber. Eta ikusko zu, ondo egiten dela, baina ez da hain erreza, beste errezagoa egiten da. Baina hemendikan igual ateratzen da txokolatea... Gehiago. Gehiago, ez da? Ozgailua sartuko dugu, a ber, temperatura jaisten den. Jaisten den, bai. Venga. Ikusten duzu moduan, horre papeltzuan sartu bidelia, eta nahi baduzu, hartu, eta... Hau eskuze baita. Bai, hori eskuz, bai, hemen eskuz egita, bitu. Jartzen da, eta, hola, sarratu. Osondo. Eta ja, listo. Gutxi gelitzen zaizkigu, baina nik, ez denai jarraitu denak. Ez, ostantzen ostara papelak endu bezko. Da, gauza da, probatu inbeharrik eura. Hemen probatu inbeharrik eura, ni hemen dikaren zine ezkun hauek probatu gabe. Orduan, zuk zine dezu, beltza edo txuria? Nik beltza beltzarik beti. Zuri gehiago beltza guzatzen Nik zuria. Zuria, venga, animo. Zein da gehien saltzen dela, zuria ala beltza? Bardin kajetan erdizka bilaten dira, baina bai da egia gazteak gura dela zuria. Eta gazarra bak beltza. Baki zuze esaten dugun hemen jatea bazenean, dagoenean, bonbon.
Zuriak edo beltzak, uste dut aukeratzeko garaian ez nintzela aserretuko. Biek ere, itxura aparta dute. Eta ikusi duzue txokolatez betatako bola handi hori? Barruan sartzeko gogoa ematen zuen. Oraingoz ez gara txokolatetan bainatuko, baina agian bai uretan. Hurrengo geltokia Ibarrangelun egingo dugu Laidako hondartzan. Armintz urkirolak egitera animatuko da. Laida kanoak. Zuk sortutakoa da negozioa? Bai, orain dela 30 urte. Nola okurritu zitzaizun Laida kanoak sortzea? Ni piraguismo sale nintzen, aukera sortu zen hemen, lekua paregabaia, garai hortan apenas zegoen kanoen piraguismo enpresak Bizkaian, eta Euskadin bidaso aldean zeo zer zegoen, baina Bizkaia aldean, klub aparte, piraguismo klub aparte, enpresa moduan. Lehen da bizikoak? Zuek turista asko etortzen dira honea? Bai, bertoko, Euskadiko erdia, eta laurden bat Espainia aldetik, eta beste laurdena Europa aldetik. Zego mendio ematen dieze. Etortzen dianen, esateko, dira. Ondo pasatzea. Ondo pasatzea. Ikusten dut hemen kanoataz gain, beste ere kiro gehiago egiteako aukera dagoela, ezta? Bai, karo, bai, dauz. Piraguak, padelak... Padelak? Padelak, hori sub. Standard padel. Hori da padel surf? Hori da, padel surf. Padel surf ez da, lehena da bizi padelen ibili, gero surfeatu, ezta? Zer ikusirik. Surfea, padela, kanoa baino zailago. Bai? Baina surfa zailago be. Lehen dengo aldiz izateko, uste duzu, horren gainean aguantatuko betela. Bai, ematen du baiet. Gainean gutxi pixatzen ez, eta nahiko handiak ematen ditu eta tablak, ezta? Surf tabla nahiko handia da. Bai, hori da, horretan dago trukoa. Nahi eman handi bat, ea aguantatzen duten horeka. Uretara goaz? Venga, goazen jaztia. Venga. Oso seguru ikusi dut Armintz uretara sartzeko. Tolosarrak jakingo aldu igerian? Beno, badazpada txalekoa jarriko diogu, ez dugu sustorik beharreta. Baina, jantzi bitartean, goazen berriro kanala bitxera, Jonek aipatu digun sorpresa kozinatu behar dugu eta. Zer gozo egingo ote digute arratsaldea gozatzeko? Lemon pie. Euskal Herrian asko ikusten den errezeta bat da. Jatorriz ez da hemengoa, zuek nolatan sartu duzuek hartan? Bai, Armintz, oso gustoko dudan postria da. Hau Mexikon ezagutu neban eta Euskal Herria ekarriet. Mexikon? Bai. Zer izinen zu Mexikon? Oporretan joan nintzen, da geratu nintzen 7 urte. 7 urte, antxe? Mexikon aitana jatetxea saldu neban, da gero banketera batzutan egon nintzen, da beste bat Emilio jatetxea be bai, geraldu. Bai. Eta ze sukalde mota egite zenuen? Mediterraneo daitzen zen, baina hango eta hemengo gauzak jarritza, eta hemengo arrainak be bai, jarrikendu zen modan. Beraz, bertan lemon pie kartan zenuen? Bai, postre estrella zen. Zer osagai ditu? Begira, da limoizko krematxo bat, bai? Hemen gure inguruko limoiak dagoezko hauz, eta arrautxekin nahazten dauk, gurina bai botatzen da, loitzeko, eta azukre puntutxua, bai, gozo-gozo goteko. Gaietatxo bat jarriko dugu azpilan, gero hau krema jarri ganean, eta azkenan merengea eta erren dugu. Orduan, hasteko kremarekin hasiko gara? Erki. Horretarako zer egin behar dugu? Lehenko, limoiak garbitu eta euren azalarekin raiadura hartu dugu. Neuk bitartean, arrautxak hartu eta kaskatu bengutu daz. Hau da, oso freskoan ere asko gustatzen zaite. Oso ondo sartzen da, batez ere olako egun batian, eguzkia egiten duen egun batian, bueno. Bai, Armintz, hemen ondartxa daukagu albuan, eta ondartxatik etorri ostian, oiarki bazkaldu, eta honekin, earki amaitzen da bazkarilla. Zuen bezeroak zein dira? Gure bezeroak etxekoa dira, bai, ingurukoak. Bai, Urdaibai eta Bizkaiko jentia, eta Gipuzkoa jentia etorten da. Turistak bagato zudan, baina beti zaindu bia da torrena poteoan, edo afaltzen da familiaz, edo zapatuta domoketan arrosak etorten dira jaten. Ordune eurekaz beti eukiten dugu detaile berezitxo bat, eta beti pozik eurek eukitea zetxean. Bizikleta asko ikusten ditugu, Zuen bezeroak ere, bizikletan ibiltzen diren dira? Bai. Hemen badaukagu lekutxo bat, bizikletak konpontzeko edo garbitzeko, eta gero gozaltzeko hemen bai leku aparta dauko. Hasiko gara zukua botatzen. Hortxe. Fuerte, eutxi, Hau dana eskuz, ikustedek.
hemen Euskal Herrian, jatetxe honetaz gain, beste toki batean lanean egon zara? Bai, Arments. Hasieran, praktiketan amaitu, eta boroa jatetxea, Zornotzan, han hasi nintzen. Asko ikasiko zenuen bertan. Zuk uste duzu Jon berdina dela sartu zana, eta hortikan irten zana? Asko ikasi zuen. Asko. Hori da. Bueno, urrengo pausua, azukrea? Bai, aurrea. Ea, barrura. Zua emango diogu. Bai. Limoizukua eta azukrea ja irakiten dago, zein da urrengo pausua? Orain arrautzente momentu aldu da, nekira baita ingo duz. Baserriko arrautzak? Bai, noski. Osagaiak, imaginatzen dut, garrantzitsuak dira. Hola, da, primerazko osagaiak garrantzitsuena. Eta ondo nasten jun, bestela egingo da, ezta? Hola, da, bai. Hau da, krema ingelesa bat bezala, baino, esnearen ordez, kasu honetan, dakena da, limoizko zukua. Lagunduko dizut? Bai, aurrea. Aurrea. Sei, Armin, mucho. Martxa, mama zaila nire. Zuen sukaldean badaukezue erreposteron bat, edo danak ite zue danatatik? Hemen danak egiten dugu danetatik. Garrantzitsu da, talde oso ona aukitea eta danak ikastea danarekin. Jon, ikuste eta bila prest da hola, Zesaten dezuzu. Bai, itxura eta usain ederra. Bai. Amaitzeko, ze falta zaion? Garrantzitsuena. Garrantzitsuena? Bai. Zein da? Gurinea. Hori da. Hau holaxe jateko, Nila hau sua itzalduko dut, ez da? Hori da. Eta gurina botatzen zaio beti, zutik kanpo. Holaxe da. Oso da. Brillo ederra emango dio. Sekretu ona. Krema hon bat egiteko, gurina. Ea. Badoa. Vale? Limoizko kremaia eginda, ze elaborazio gehiago ikusten ditugu mai gainean. Hemen daukagu gaietatxo bat, eure basia izango da. Gaieta egin dugu gluten barik, bai. Zaiatu gara danontxako postre bat eguitzen. Egin dugu almendragaz, maizenagaz, azukrea eta almendra en polvo bai erabili dugu. Nazketa etxeko. Eta merengi bat, merengi suizo bat, azukrea eta limoiarekin dana ahoan eta nazketa bikain bat egiteko. Eta, osagai guztiak platerera, ez da? Aurrea. Eta amaitzeko sua gainetiken? Bai, mesez. Venga. Azken ukitxoa. Venga. Limoi berdean anpurtxo bat. Azala. Bueno, Jon. Oiara eskuan. Bueno. Momentua heldua. Momentua iritsi da. Honegin eta dagoenean bonbon. Hori zoriontasun aurpegia Armintzena. Badirudi Jonek asmatu duela bere sorpresarekin. Orain, Armintzek eman behar digu sorpresa guri. Digestioa azkar egin, txalekoa jantzi eta laidako ondartzara itzuliko gara stand-up padel egitera. Ea denok bizirik itzultzen garen gaur etxera. Venga, ba. Ja uretara. Ez dago eskapetzekorik. Azkeneko proba, ez hor. Venga. Venga. Hemen erdian jarri, zabaldu oina, gehiago, alden takero. Pala, ja neurrituta dago. Ados? Haseiko gara, belauniko jarri mesedez, zabaldu belaunak. Hartzen da ametik, hau esku hori, eta hau hemen. Hartu, palada luze eta zarratuta. Ametik, ona. Pare bat, eta orain aldatu berzu aldea. Aldea aldatzeko eskuak aldatzen dira. Ados? Hemen eta berdin. Hortik, atzera arte, beste bat. Iepare. Aldatu aldea, aldatu eskuak, hori da. Giro egiteko, zabaldu palada. Horlaxe, barru. Zutitu mesedez. Orain hartzen da goitik. Vale. Kriston zulo ingo dut. Hori da, ez da besterik. Vale. Gero... Bueno, teoria ya dominauta. Praktika, a ver. Beti joan behar da kontran, aldekoa. Gero bueltatzeko, ez da? Hori da. Ados. Eta temperatura urarena... Bueno, 17. Ua, hoi hotza da. A ver, ikusiko dugu. Vale, bani prest. Venga, uretara. Uretara? Listo. Separatu belaunak, zabaldu belaunak.
Ezkerraz. Aizu, Armintz, ba nahiko ondo. Nire hitzak zuzendu beharko ditut, nahiko ondo ikusten zaitut eta. Ondo eusten duzu arrauna, ezkerrera, eskuinera eta uretara. Azkarregi hasi naiz hizketan. Bueno, Armintz, saiatu zara eta horixe da garrantzitsuena. Barre egin duzue uretara erori naizelako, baina orain itzi gabe geratuko zarete. Gaurko eguna laburtzeko prestatu dudan errezeta bereziarekin. Negu etxea hotelean egin ziguten tiramisuarekin inspiratuta, mascarpone gaztako muse egingo dut. Barruan txokolatezko 2 bizkotxo jarriko dizkiogu, eta bizkotxo horiek arkaitzek erakutsi bezala busti egingo ditugu. Gure kasuan ere kafearekin. Kanala bitzen lemon pai bat egin dugu merengearekin. Eta beraien omenez, postre honi ere merengea jarriko diot, baina rusiarrerara. Alegia, labean sartu eta denbora pasa eta gero gogortuta geratuko da. Tartaren gaineko aldean jartzeko. Pastela guzti zuria atera zaigu, baina hori beltzei keinua ematea falta zait. Horregatik txokolatezko ganatxea jarriko diot gainetik, zuri beltza efektua emateko. Eta orain bai, gure bidaiaren ostean indarrak berreskuratzeko jatera. Dagoenean, bonbon.